Bueno, Amaiur deitzen naiz, eta hemen daukazu nire kroketa, mejilloi kroketa, Meson Navarreriakoa. Eta hemen gaude Mesonen, etor zaitezte probatzen nahi duzutenean. Bueno, hau da mejilloi kroketa, eta horren egingo duguna lehendabiziko da kroketa hartu eta saltza honetan busti. Horrela geldituko zaigu kaskara izango balitz bezala. Ikusten den moduan beltzara gelditzen da, eta horren egingo duguna da bota. Eta horren itxo egingo dugu egin arte. Mejilloi kroketa da betikoa, baina egiten duguna da kaskararekin horrela geldituko da frito tigre batzalakoa izango balitz. Kroketaren aste hau oso ongi doa, zeren pasaden urtekoa ere oso ongi joan zen, eta oso kroketa ezberdinak eta oso gustokoak ikusten ditut. Orduan gero eta gehiago ikusten ditugu, hobekuntza egiten ari dela. Aurreneko urtea parte hartzen dutena? Ez, lehendabizikoan egin genuen kalamar kroketa, eta urtengoa mejilloirena.
Oian naiz, eta hemen Baserri Berri jatetxeko sukaldaria naiz. Pixka bat aurkeztuko dugu kroketaren astean gu prestatu dugun gure kroketa, aurtengo kroketa asterako. Zainzuriekin egindako bunkreta. Berez, zainzuriekin egindako kroketa bat da. Ez dauka komplikazio gehiagorik, baina kontua da, bunkreta izena jartzearena da oso bechamel likidoa daukalako jarri diogu, ez? Orduan, bezeroak ahora sartzerakoan, guk eskatzen diogu mordixko batez dena jatea. Horrela, hauan estanda egingo dion kroketa izanen delako, ez? Orduan, zainzuri zapore daukan, esplosio bat edo ekiko du hauan. Orduan, hori da pixka gure ideia. Saiatu gara, erabiltzen hemen Nafarroan ekoitzitako zainzuriekin egindako bexamela, eta gero horretaz gain egin dugu urdaiazpiko emultsio bat. Eta urdaiazpiko hau erabiltzen dugu Lekunberritik ekartzen digute maskarako txerrien urdaiazpikoa. Kroketa nire frigitua hemen daukat, denbora asko ez galtzeko. Orduan, urdaiazpiko emultsioa jarriko dio pixko bat. Eta gainean makil goxo zati bat. Honela, bezeroa jaterakoan gero makil goxoaren regusto geratuko zaio eta gure ustez zainzuriekin batera oso bi zapore elkargarriak direla uste dugu, orduan hau izan da gure ideia. Hau da parte hartzen dugu lehenengo urtea, eta, gu irabaztera goaz. Hori izan da hasierako ideia eta bukarako ideia hori izanen da. Astean zehar ez da jende asko inguratu nahiz eta eguraldi osona egin, bai beste pintxoak eta jatera, baina agian ez zeukan kontzeptu asko, kroketaren aste honekin, ez? Baina asteburua bai izan da, asteburua egon gara a tope. Aurreko asteburua eta bigarren asteburu hau, a tope, kroketak eta kroketa egiten, eta gulan petuta, a tope. Aurreko ostiran hasi zen, aprilaren 20an, aurreko asteburu osoa, aste hau, eta maiatzak bat arte egonen da kroketaren astea. Orduan hortur arte, epea daukazu hemendik pasa eta astatzeko gure bunkreta.